Atarian gauden honetan, herri honek aurrera begira dituen erronka guztiei ahalik eta hobekien erantzuteko egungo egoeraren diagnosia egitea ezinbestekoa izan dugu. Arreta berezia eman nahi diogu lanketa prozesu guzti honi eta horretarako beharrezkoa ikusi dugu herriko eragile zein herritar ezberdinekin hausnarketa elkarbanatu bat osatzea. Herriaren azterketa eta egoera arloka landu dugu. Asko dira, esate baterako, kirola, kultura, euskera, ongizatea, hirigintza, sozioekonomia, gaztedia, eta da. Gazte mugimenduaren arloan, kontuatu geha, 5.259 biztanletik 10 urtetik 30 urtera 1000 pertsona daudela, 1000 gazte daudela. Kopurua guztiz nabaria eta batez ere azpimarratu nahi duen datua da, gaztetxearen alde mugimendu indartsua dagoela eta herri honetako gazteen beharrak asetzea ezinbestekotzat ikusten dugula. Hezkuntza mailan, herriko ikastetxeak aztertu ditugu eta bi ikastetxe nagusi daudela konturatu geha. Ikastolan 650 ikasleekin, 2 urtetik 16 urtera, eta Zaraueta ikastetxean 110 ikasleekin, 12 urte arte. Hortikat, aurre eskola, musika eskola, esperientzia eskola, Elizako aizpak eta abar daude. Hemen azpimarratu nahi genuen datua da, PNV alkatea buru delarik, udalak 2006 ez geroztik ikastolarekin zuen hitzarmena hautsi zuela, eta era honetan ikastolaren etorkizuna zalantzan jarri duela. Uste dugu, gaur-gaurkoz, Orioko udalak, oriotar guztiei dagozkien beharrezko hezkuntza eskubideak ez dizkiela. Hirigintza arloan, etxe hutzak, Orion, etxeak guztira 2.218. Hutsak, 286 etxe. Udal honek etxe bizitzaren politika jasanezina dela adierazten du. Munto eremua eta dike inguruan ere, etxe bizitza gehiago eraikiko direla kontuan hartuz, etxe bizitza politikaren azterketa sakona beharrezkoa dela pentsatzen dugu. Herritarren beharrak, etxe bizitzen egoera, aukera desberdinak, alokairu eta etxe bizitza babestuak, aztertu. Zabor politikan, edukiontzien sistema ez dela hondakinak birziklatzeko modu eraginkorrena ikusi dugu. Herriko 20% soilik birziklatzen baitu borondatez. Azken urtetan, hondakinen tasak 64 eurotik 130 eurora igo dira. Eta igotzeko aurreikuspena egiten dute, errauskailuaren alde diharduten hondakinen kontsortzioak, diputazioak. Datu gehiago aipa ditzazkegu, kirolan, kulturan, jaien bilakaeran azken 3 urtetan, eta beste hainbat arloen egoera gaur egun nolakoan eta nola jaso da. Baina hausnarketa txiki honekin, azpimarratu nahi genuen. Aldaketa azkar eta sakon baten beharrean gaudela, horretarako geratzen den lana, ekarpena iritziak guztion partaidetzan oinarritu behar dula, eta hala nahi deula, zabaldu, herritarrek. Eta hortako inkesta bat iteko asmoa dakaula, herri osoan zabalduko deula, hurrengo astetik aurrera. Eta laizter, hainbat postontzi jarriko ditugula herrian zehar, eta hoxe abisatuko deula, iritzia jasotzeko, eta danon artean herri programa txukun bat.